Nora Mendizabal izena dut. Urte askotarako, ni oroitz naiz. Helburu bera daukagu, elkarrekin joanez gero errezago izango da. Baina nola egingo dugu Aitor Etxeberria aurkitzeko? Beti alde batetik bestera mugitzen da. Edonon egon liteke. Urrezko begia behar dugu. Mendatzeta, Inoiz egon gabe nintzen. Eskualdearen zati hau ez dut oso ondo ezagutzen. Nik ere ez, baina urrezko begia hemen egongo dela esan zidana konfidantzazko pertsona zen. Beno, kontua da nondik bilatzen hasi orain. Begiaren jabea edonor izan liteke. Bazen ostatura lehenik. Salda bero bat hartu ondoren pentsatuko dugu zer egin. Salda beroa birentzat, mesedez. Beraz, urrezko begiarekin Etxeberri Kortagain aurkitu ahal izango aldugu? Bai, urrezko begia lau altxor miragarrietako bat da. Zure egurrezko eskua, kristalezko bihotza eta altzairuzko oina dira beste hiruak. Urrezko begiaren boterea erabiltzen duenaren zentzumenak areagotzea da. Beraz, edozer ikusteko gaitasuna ematen dizu. Eta non dagoen aurkitzekoa. Ba bai, 3 urte daramatzat musean behin ere galdu gabe. Ez dago herri honetan, ez, eskualde honetan musean irabaziko nagoenik. Dena den, inor ere ez da niri apustua jotzen ausartzeko bezain ergela. Aizak, sasi txapeldun hori. Zer esaten ari nintzen? Zenbat denbora daramak partidari jokatu gabe, inor apustua jotzera ausartzen ez denaren kontu horrekin. Jokatu egin nahi duzu? Aukeraren bat duzuelakoan? Izutu egin naizala? Bila ezak aguantauko hauen bikote bat, eta ikusiko diagu, musean irabaziko hauenik bazagoken eskualde honetan. Aizak, Agirre, altxa. Zer dugu ba, Miltxo? Musean jokatu behar duk nirekin.